Txairoa. Puntua. Beti ez da erraza agur esatea. Lagun handi horiei muzin egitea, baina pentsatuzeko hartu behar tartea, ireki behar baita hurrengo atea. Eta gaien, amaren lana dela eta oso urrutira joan behar duzue bizitzera. Iritsi da lagunak agurtzeko unea. Amaren lana dela eta oso urrutira joan behar duzue bizitzera. Iritsi da lagunak agurtzeko unea. Zaituztet faltan botako,